Ellos son ITOIZ. Hola, yo soy Juan Carlos del grupo ITOIZ, es un grupo demótrico de Guipúzcoa. Nos formamos allá por el 76, naturalmente cantando en euskera. Badago talde horren inguruan misterio bat. Kriston indarra zeukaten zuzenean. Es una leyenda con moral, ¿no? Estendal sindromea deitzen dana. Bilboko Casillas topean zegoen bat, eta hori betetzen zuen bakarra zen ITOIZ. Diktadura amaitu zanean sekulako koska gainditu zen. Mugimendu handia zegoen Bilbon. Gure belaunaldiak egoera zakarrak bizi izan ditu, baina soinu banda ikaragarria okan dugu. Ematen zion garrantzia testuei. Zer da guztitzea? Euskeraz kantatu dute hil arte. Un poco intelectuales, un poco internacionales, un poco modernos, pero vascos. Ez da zahartzen hori da betirako. Ez daukat beste rekuerdoik euskeraz musika entzuten etxen, ITOIZ bada.